Kaixo, ongi etorria. Askotan pentsatuko zendun kubo bat egitea oso zaila izan daitekela eta ez zera saiatu. Nik uste dut pauso hauek jarraituta, 7 dira konkretuki, ahal izango dezula. Saiatuta eta praktika pixka batekin, 7 pausotan lortu dezakezu kubo hau egitea. Baina lehenago gauza batzuk azaldu behar dizkizut, eta hauek dira. Kuboak 6 aurpegi ditu. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Kuboak normalean dira txuria eta bere aurkakoa horia, laranjan aurkakoa gorria eta berdearen aurkakoa urdina. Zenbat zentro ditugu? 6, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Bestetik ditugu ertzak. Ertzak hauek dira, hemen daudenak. Bi aurpegi elkartzen direnak. Bi kolore izaten dituzte, eta hauek zenbat ditugu? Goian 4 daude, behean beste 4, eta alboan hemen beste 4. Du guztira 12. Eta azkenik erpinak. Erpinak zeintzu dira? Hiru ertza elkartzen diren lekua. Puntu bat da, hemen, zorrotza dago. Eta holako zenbat daude? Goian daude 4, eta behean daude beste 4. Orduan guztira 8. Bestetik jakin behar dugu pisuak ditugula hemen. Lehenengo pisua, uste duzue bezala, lehenengo pisua, bigarren pisua eta hirugarren pisua. Guk egingo duguna da izango da lehenengo pisua egin, gero bigarrena eta azkenik hirugarrena. Bale, orduan lehenengo egin beharko duguna zer da? Desegin. Nahastu dut. Orduan lehenengo gauza erabaki behar dugu goiko aurpegia zein izango den. Izan daiteke berdea, horia, urdina. Normalean aukeratzen da edo gorria, ze era hortara behean laranja dago, edo nik orain aukeratuko dutan bezala txuria. Orduan guretzako aurpegi hau goian egongo da. Eta egingo ditugun mugimendua eta gero txuria mantenduko dugu goian. Orduan lehenengo pausoa zein da? Lehenengo pausoa da hemen dauden ertzak jartzea, 4 ertz hauek. 4 ertzak jartzen baditugu, zer lortuko dugu? Gurutze bat. Eta lotu behar dugu zentro hau zentro honekin. Adibidez hau ez dago ondo kokatuta. Dago txuria bai, baina hau da urdina. Eta hemen izan behar du laranja. Orduan zer egiten dugu? Lehenengoa hemen tokatzen bada, mugitu, tokatu arte urdina. Mugitzen dut, mugitzen dut, mugitzen dut, eta ja pieza bat ja badut. Orduan, hau ja lotuta dago. Orduan, goazen beste baten bila. Gu normalean goian ez badago, ondo kokatuta, behera jetxi beharko dugu. Orduan, goazen ikustea. Hasten gara begiratzen, eta hemen dago bat. Zer egin behar dugu? Egin behar duguna jetxi. Nola jaisten da? Horrela, ezta? Bueno, oain, hau behean dago. Eta berdea berdeakin kokatu behar da. Orduan, nola lotu bi zentro hauek eta goian eramatea? Algoritmoa horrela da. Eraman behar dugu. Ezkerra eta hau gora, aurrekoa eskubira eta behera. Eta ja, kokatu dugu beste bat. Gogoratu zaitezte, egiten badugu bat ezkerrera, gero eskubira egin beharko dugu. Gora egiten badugu, bestea behera, Hori gero jarraitu behar dugun gauza bat da. Orduan, bi bagoaz, bat eta bi, falta zaizkigu beste biak. Hemen albo batean dago. Orduan, albo batean baldin badago, egingo duguna da jetxi. Eta jaisten dugunean, beti bezala, zer dago behean? Gorria, gorria gorriekin dago. Ez badugu topatzen gorria, mugitu beharko genuke. Orduan, zer egin behar dugu? Beti bezala, ezkerra gora, orain, eskubi behera. Eta zer dugu? Lotuta hau ere bai. Lotuta, lotuta, hau hemen ez dago, eta hemen bai, bat falta zaigu. Eta falta zaigun hau hemen dago. Orduan, ikusten duzuen bezala, eraman behar dugu laranja duen lekura, laranja laranjakin. Orduan, prozedura hau da, Ezkerra gora, hau eskubira behera. Eta ja, gurutzea egina dago. Azpian baldin bada, guretzako askoz erresagoa da. Hau jarriko dut laranja laranjakin. Horrela joaten bada ez dago, ez dago, hemen badago. Orduan, bakar bakarrik egin behar duguna da, ja lotu dugunez, buelta eman. Ikusten duzue? Ja, lotu dut. Orduan, guretzako komenigarriena da txuria behean egotea. Behean baldin badago, buelta eman ta kitto. Bigarren pausoan lau erpin hauek jarriko ditugu. Eta nola egiten da? Egon behar du txuriak hemen edo hemen, bitakon batean. Behean baldin badago zerbait egin beharko dugu, eta goian baldin badago jetxi. Orduan has gaitezen. Esan dugun bezala, hau hemen dago, orduan dago laranja eta berdea. Ba, laranja eta berdea justu hemen da. Ez dugu mugitu behar hara eta ez hara, baizik hemen egon behar du. Orduan, laranja eta berdea. Orduan, hor, erpin horren azpian jartzen dugunean, egiten da era hontara. Bere aurpegia atzeratu, ondoren ekarri gure aldera, eta igo. Eta ja, lotuta dugu. Ja hasi gara goiko pisua bukatzen. Goazen ikustea beste bat. Kasualidadez hemen ere dago. Bueno, baina hau dago laranja eta urdina. Hau ez da laranja eta urdina. Hau da berdea eta gorria. Zentroak esaten digute. Orain joan behar dugu laranja eta urdinera. Hemen ez dago. Ze gorria eta urdina da. Hemen, bai, laranja eta urdina. Laranja eta urdina. Hau da lekua. Orduan zer egin behar dugu? Bere aurpegia atzeratu, ekarri eta igo. Badugu ja. Ja, egia osatzen. Falta zaizkigu bi hauek. Hau goian dago, ikusten duzuen bezala. Zer egin behar dugu? Jetxi. Jaisten baldin badut horrela, behean gelditzen da. Orduan, hobe da horrela jetxi ordez, jaistea era hontara. Ikusten duzu, ezta? Bi aukera daude. Edo horrela jaisten dut beraka, edo horrela jaisten dut albo batean dago. Orduan, horrela jaitsiko dut, eramaten dut atzera, ez molestatzeko, eta igo egiten dut. Eta ja, hemen dut. Ba, berriro ikusten dudanez, posizio berrian dago. Nahi nun beste aldeako posizioan egotea. Gorria eta urdina. Gorria eta urdina hemen dago. Gorria eta urdina. Orduan, ekartzen dut honea, eta hasiko gea berriro. Bere aldean dagoenean, zer egin behar da? Bere aurpegia atzera, ekarri, igo. Beste bat dugu jarrita. Ta bat falta zaigu. Azkenekoa behean dago. Orduan, hemen jartzen badugu, ikusten duzuen bezala, erpin hontakoa da, baina behean dago. Zer egin behar dugu? Ba, jarri behar dugu alde hontan. Hori nola egiten da? Ba, egiten da era hontara. Ikusi ezazute. Jetxi, bi buelta eman, bat, bi, ja hor dago, eta igo. Ikusi zute, ezta? Jetxi eta bi buelta eman. Orduan, orain hemen dudala, jarriko dut bere erpinean, gorria berdearekin. Orduan, ekarri dezagun honea, orain ondo dago, zer egin behar dugu? Ba, mugitu egin behar dugu, atzeratu behar dugu bere aurpegia. Hau da bere aurpegia. Orduan, ez dugu horrela egin behar. Egin behar duguna da, atzeratu aurpegia, aurreratu, ezkerrera eta igo. Eta ja, goiko pisua egina dago. Ikusten duzuen bezala. Hoi zen, lehenengo pisua. Lehenengo pisua bukatu dugu, ikusten duzuen bezala. Orain bigarren pisua egitera goaz. Bigarren pisuan ze gertatzen zaigu? Ba, ditugula lau zentroak kokatuta, ez direlako mugitzen, eta lau ertz falta zaizkigu. Hemengoa, hemengoa, hemengoa eta hemengoa. Eta hauentzako algoritmoa edo prozedura berdina da beti. Eta nola egiten da hori? Ba, ikusi behar dugu nun dauden gureak behean egon behar dute eramateko bere lekura, ezta? Baldin badu horia, bekoa da. Adibidez, honek horia du azpian, hau bekoa da. Honek horia azpian du, bekoa da. Honek ez du horirik. Orduan, hau bai da guretzako interesgarria. Orduan, berekoa ez denez, eraman behar dugu, lotu behar dugu gorriarekin. Hemen dago gorria. Lotu dugu, berdea hor da, orduan, bere kolorea ezkerrekoa delako, egin behar dugu beti kontrakoa. Lehenengo pausoa beti da kontra egitea. Egiten dugu eskubira, ezkerrera eraman nahi genuelako, Jetxi, ezkerrera, igo. Eta orain ikusten duzuen bezala lotuta daude biak. Orduan, orain zein behar dugu? Dena kontrakoa. Lehenago eskubira eman dugu, ezta? Orduan, ezkerra jetxi, hartu, igo. Eta hemen dago, bere lekuan. Ikusten duzu, ezta? Goazen beste bat ikustea horia ez duena. Honek horia du, honek horia du, honek horia du, honek ez du horia. Orduan, honekin lan egin dezakegu. Laranja eta urdina da. Orduan, eraman behar dugu laranja dago lekura. Hemen. Orduan, laranja urdinakin aurrera eraman behar dugu. Orduan, lehenengo pausoa zer da? Kontrako egitea, eh? Eskubira, bera, buelta, gora. Eta orain, lotuta dagonez, egiten dugu. Lehenengo eskubira joan geanez, orain ezkerrera. Ezkerrera, bera, hartu, igo. Eta ja, badugu kokatuta. Orain, ja dugu kokatuta bat eta bi. Falta zaizkigu beste biak. Ea ikusi dezagun, hemen dago bat. Horirik gabe. Ba, goazen eramatea urdinara. Hemen dago. Ta gorria berriro ezkerrera eraman behar dugu. Ba, goazen egitea. Eskubira, bera, oan kontrakoak hartu eta igo. Lotuta daudenez, ezkerrera jetxi, eskubira igo. Lotu dugu. Oan goazen ikustea azkena, ez ote zaigun tokatu baita ere leku berdina. Ah, beitu nun dagoen. Hemen dago. Orduan, ezin dugu behetik igo, baizik egin behar dugu lehenengo jetxi eta gero eramango dugu behar den bezala gora. Orduan, egingo dugu egiten dugun, oan arte bezala, eh? Nola egiten dugu? Ba, egiten duguna da, eskubira, jetxi, ezkerrera igo, ezkerrera jetxi, eskubira igo. Orduan, ikusten duzuen bezala ja ez dago hemen. Goazen ikusten nun dagoen, hemen ez dago, hemen ez dago, hemen dago. Orduan goazen eramatea. Nun dago? Hemen dago. Zer egin behar dugu kasu honetan? Ba, berdina. Eta tokatu zaigu berriro ezkerrera eman beharra. Orduan da, eskubira jetxi, ezkerrera igo, eta lotuta daudenez, ezkerrera jetxi, eskubira igo. Eta bigarren pisua osorik dago. Orain bat jetxi dut, ikusten duzuen bezala, falta zaigu, eta ikusi behar dugu hori ez duena. Honek horia du, horia du, honek ez du horia. Orduan jarriko dut gorria gorriarekin. Gorria gorriarekin dago, urdina du. Orduan, kasu hontan eskubira eraman beharko genuke. Orduan, zer egiten dugu? Ba, orain arte egin dugunaren kontrakoa. Ezkerrera jetxi, eskubira igo, lotu dut zentzu hontan, orain egiten dut eskubira jetxi, hartu eta igo. Eta bi pisuak baditugu. Bukatu ditugunean lehenengo bi pisuak egiten, ikusten duzuen bezala, orduan falta zaiguna da hirugarren pisua egitea. Hirugarren pisuarako zer egiten dugu? Buelta bat eman. Eta jartzen dugu txuria azpian eta horia goian. Era hortara ikusiko dugu zer falta zaigun eta nola egin. Bestela egon beharko nuke denbora guztian begira behan nola dauden piezak. Orduan, buelta eman ondoren, hau da guretzako egoerarik okerrena. Zergatik? Horia zentroan dugu, baina ez dugu hauetako bat ere horia. Hurrengo pausua egokiagoa zein da? Ba, baldin badugu hemen J txiki bat, horia. Hurrengoa da marra bat egiten dugu horia, eta azkena izango litzateke ja gurutzea. Orduan, zein da prozedura? Prozedura da era hontara. Egin behar dugu. Aurreko aurpegia, erlojua bezala. Eskubikoa igo, eta goikoa ezkerrera. Eta orain, aurkako egin behar dugu dena. Baina hasiko gea hemendik. Jetxi, eskubira, eta orain aurrekoa erlojuan kontra. Ikusten duzuen bezala, ja J txiki bat badugu, baina hau ez da horrela kokatu behar. Jarri behar dugu behar den bezala. J txiki bat, hau da J bat. Orduan ja J dugunez, egin dezakegu. Berriro, nola da? Hau erlojua bezala, igo, eskubira, eta orain zer egin behar dugu? Kontrakoa. Jetxi, ezkerrera, eta hau erlojuaren aurka. Marra dugu, hobetzen ari gera. Beste behin egiten badugu, izango dugu ja gurutzea. Hasi gaitezen. Esan dugu, erlojua bezala, igo, ezkerrera, eta orain, jetxi, eskubira, eta aurrekoa erlojuan kontra. Lortu dugu. Badugu gurutzea. Orain, egin behar duguna da, bakoitzak bere lekuan jartzea. Edo ditugu lauak bere lekuan, gerta daiteke, edo bi ditugu bere lekuan. Orduan, goazen ikustea, berdea eta urdina, berdea eta urdina, urdina hemen baldin badago, ez dago kokatuta, ez dago kokatuta, hemen bat bakarra dago kokatuta. Berdea jartzen badut hemen, bi ditut kokatuta eta bi faltan. Orduan, hau da, ez da hain egoera txarra. Egoera txarra zein da ditugunean ondo kokatuta aurrekoa eta atzekoa. Hau da denetan okerrena. Hau da bigarren okerrena. Hau nahiko ondo da. Ze pauso batekin jarriko dugu ondo. Orduan, nola egiten da? Ba, era hontara. Prozedura jarri behar dugu aurrean eta eskubian ondo daudenak. Eta gaizki daudenak beste aldean. Orduan, aurrean eta eskubian edukita egiten dugu. Jetxi eskubira. Igo eskubira. Jetxi, orain bi eskubira, bat, bi, igo eskubira, eta ikusteko nola dagoen, etorri. Kokatuta, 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 kokatuta. Ikusten duzuen bezala, ja lortu dugu. Ze gertatzen da dugunean aurrean eta atzean? Orain egingo dugun bezala. Hau da beste egoera bat, prestatu dut ikusteko. Hemen jartzerakoan, bi berdin, laranja berdearekin, gorria, ze gertatzen da? Ba, aurkakoak direla berdinak, ondo kokatuta daudenak. Aurrekoa eta atzekoa eta albokoak ez. Egin dezakegu baita ere beste aldea eraman berdea eta urdina. Ba, bi egoeretan berdina gertatzen zaigu. Zer egiten da kasu horretan? Ba, kasu horretan egin behar duguna da bi aldiz prozedura. Bueno, ba, hasi gaitezen. Jetxi eskubira, igo eskubira, jetxi. Oan bi, igo, eta ikusi zer gertatu da. Zer gertatu da? Ba, orain ditugula bi ondo kokatuta bat bestearen ondoan. Ta nun? Urdina eta laranja. Ikusten duzu bezala, ezta? Behin eginda, atatzen zaizkigu bi ondoan kokatuta. Orduan, hau hola edukita, ba, prozedura berdina egin behar dugu. Jetxi eskubira, igo eskubira, jetxi. Oan bi, bat, bi, jetxi eta eskubira. Kokatuta, kokatuta, kokatuta eta kokatuta. Ze falta zaigu? Ba, lau erpinak. Eta erpinak egiteko bi pauso ditugu. Lehenengo bakoitza bere tokian kokatzea eta gero behar den bezalako orientazioa ematea. Orduan, jarri dut egoerarik okerrena. Eta zein da? Ba, ez dagoenean bat ere bere lekuan. Adibidez, hau ez dago bere lekuan, ze hemen dago gorria eta berdea. Argi dago, berdea eta laranja ez, laranja eta gorri, laranja eta urdina ez, urdina eta gorria ez. Orduan zer egin behar dugu? Ba, beti prozedura berdina egin behar dugunez, edozeinetan bat egitea. Ondo duguna hemen kokatu behar dugu. Eta besteak mugitzen dira era hontara. Erlojuan kontrako norabidean. Hau honea etortzen da, hau honea eta hau honea. Ikusiko duzue hau honea etorriko dela, hau horrea joango dela eta hau horrea. Orduan, goazen egitea. Nola da? Ba, aurrekoa ere ematen dugu, goikoa ezkerrera. Eta orduan, hori egin ondoren, egiten dugu. Igo, ikusten dira hiru txuriak, eskubira, igo bestaldea, oan hasi behar du errekuperatzen. Errekuperatzen dugu, jetxi, eskubira, jetxi, eta oan bat izango dugu ondo kokatuta. Hau esan dugu, hau ez da mugitzen, gorria eta horia eta berdea. Hau bai, ondo kokatuta dago, hau ez dago kokatuta, urdina duelako, honek urdina du, baina gorriarekin bat dugu kokatuta. Prozedura horrekin, edo algoritmo honekin, ja bat kokatuta dugu. Ondo dagoena hemen jartzen da. Goian eskubian. Eta orduan hauek egingo dute, hau joango da horrea, hau horrea eta hau honea. Goazen egitea. Ezkerrera, igo, eskubira. Igo, bestaldea, hau, jetxi, eskubira, jetxi. Zenbat ditugu? Ba, hau ondo kokatuta zegoen, hau ondo kokatuta, hau ondo kokatuta dagoia, eta hau ere bai. Denak ikusten duzuen, bai. Bueno, azkeneko pausura iritsi gera. Lehenengo pisu egina dago, bigarrena egina dago, eta hirugarren pisuko ertzak jarrita daude, eta erpinak bakoitza bere lekuan. Hori egin ondoren, azkeneko algoritmoa ondorengoa da. Egin behar duguna da, ondo dagoena utzi pakean, eta hartzen dugu, beti hau aldatuko dugu, eh? Eta era hontara egiten da. Jetxi ezkerrera, igo eskubira, lau dira beti, eh? Jarraitu dezagun. Hau ondo jarri arte. Jetxi ezkerrera, igo eskubira. Kokatuta dago. Orduan, dagoen bezala, berdin da, gaizki ata zaigu, baina berdin da, mugitu bat. Hau gaizki dago, ba berdina egingo dugu, ondo jarri arte. Jetxi ezkerrera, igo eskubira, jetxi ezkerrera, igo eskubira. Kokatuta dago, bat falta zaigu. Hau dala. Orduan, eskubian dagoenean, lau aldiz egin da nahiko izaten da, eh? Hola da, jetxi ezkerrera, igo eskubira, jetxi ezkerrera, igo eskubira. Eta ikusten duzuen bezala, txan txan, bukatua dago. Ze moduz? Berriro desegin dut, zertarako? Ba ikusteko horia, hemen adibidez eskubian dagoenean prozedura edo algoritmoa behin erabiltzen da, baina aurrean dagoenean, gure aldean dagoenean, bi aldiz erabili beharko dugu. Ikusiko duzue, gehiago kostatzen da gora eramatea. Egingo dugu berriro, eh? Egiten da. Jetxi ezkerrera, igo eskubira, jetxi ezkerrera, igo eskubira, ez dugu ezer egin oraindik, jetxi ezkerrera, igo eskubira, jetxi ezkerrera, igo eskubira. Ikusi duzuen bezala, asko kostatuta aurrean zegoelako. Baldin bada bitartean hemen bezala, eskubian, askoz errezagoa da. Jetxi ezkerrera, igo eskubira, jetxi ezkerrera, igo eskubira, eta eskubira. Eta ikusten duzuen bezala, ez da hain zaila. Nik uste dut ahal izango dezutela. Beste bat arte, agur.